Bueno, arratsaldeon, urtero bezala amaratik etorria, pozik gaina. Aurten beste bi abesti inposatu dizkigute, eta biek argitu. Ez dakit zenbat denbora ibiligean esatzen, 4-5 hilabete, eta izan ematen dizue, oso ondo irten dara baina arte, eta gaur ez bada ondo irtetzen, bakizu orduritasunak, eta bi abesti, lehenengoa, Xabierreteren gogoeta bat, ni naiz, bere ikuspegi, ni personala, norbanakoarena, eta beste berriz, beste aldera jo dugu, eta abesti tradizional xiberotar bat kantatuko dugu, Oianeko zuainetan. Baina bertsio ezberdina daude, eta oraingoan ekartzen duguna ere, nahiko bertsio ezain entzuna. Eta besterik gabe, eskerrik asko antolatzaile, uste dugu ekimen oso polita dela, eta beti ohiko bezala, benetan gogoratu behar dugu gure taldea sustatu zuen Begoña. Eta besterik gabe, ale gustatzen zaizuen.
Oianeko zuainetan. Bai, larun batean, egon zen Eurovision, ni ez nuen ikusi, baina, enteratu geha. Aurkezle gisa edo kantuan ibili izan Madonna. Eta Madonna bere lehenengo aurkezpenean kantatzen hasi ziren bere koroak eta kantatu zuten melodia Oianeko zuainetan zen. Letrari gabe, baina melodia hori. Modu tradizionalean xiberotar bertsioarekin. Beraz, Madonna ere kutsatu dugu, nunbait, kalakarien esker. Oianeko zuainetan.